Euskararen gaineko adostasun historikoa lortu dute hezkuntza komunitateko gehiengo zabalak eta Euskalgintzaren kontseiluak. Eusko Legebiltzarrean hezkuntza lege berria osatzeko eztabaidak direla eta proposamen zehatza plazaratu dute. Legeak berariaz jaso dezala euskara bermatuko duen eredu orokortua ezartzea, sistema baztertzailea gaindituko duena. Euskalgintzaren kontseiluak, ikastolen elkarteak, EIGek, Ikasik, Kristau Eskolak, Labekelak, Esteilasek eta Eizek irakurri dute adierazpena gaur Gasteizko Europa Jauregian egindako agerraldi bateratu batean. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara zuzenean. Eta mendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Abenduak 16 ditu gaur, osteguna da, eta aipatutako akordio zabal horren arira izango dugu gaur Paul Bilbao, Euskalgintzaren kontseiluko idazkari nagusia hemen, Hamaika Telebistan, ordu batetik aurrera izango da eta akordioren xehetasun guztiak emango ditu, baita ere hitz egingo dugu euskarak dituen erronka desberdinen gainean. Esan bezala, ordu batetik aurrera izango da hori. Eta hezkuntza alorrarekin jarraituta, Ernai Gazte Antolakundeak eta CPC, herrialde katalanetako ikasle sindikatuak adierazpen bateratu bat plazaratu dute. Hain zuzen ere, Castells legearen aurrera desobeditzera deitu dute. Nikoles Diarrustar Ernaiko kidea da eta Bart izan zen gakoak saioan. Salatu du lege honek ekarriko dituen ondorioak. Egiten duena bada erregimen disiplinatorio berri bat esarri, ez? Eta erregimen disiplinatorio berri honetan badaude falta batzuk, 3 mailatan klasifikatzen diren falta batzuk oso larriak eta arinak liratekenak eta horrei jartzen zaizkie bakoitzari beren zigor batzuk, ez? Eta adibidez aipatzearren falta larrietako bat izango litzateke unibertsitateetako osasun neurriak ez betetzea. Eta falta larrientzako zigor proposamena 3 urtetarainoko unibertsitatetik kanporaketa litzateke. Ulertzen dugu hau neurri gabea dela eta orokorrean egunokotasunan ez dela ezarriko, baina momentu puntualetan ezarriko dela eta momentu puntual horiek izango dira ikasleria antolatzen denean eta ekintzaren bat proposatzen duenean, ez? Beraz, pentsatzen dugu elkarbizitza legea orokorrean elkarbizitzarako eta gatazken konponbide demokratiko baterako bidea baino errepresio politikorako tresna bezala erabili ahal dutela. Eta hezkuntzaz eta hizkuntzaz ari garela, ikus-entzunezko plataformetan hizkuntza gutxituak sustatzeko ituna egin dute Eskerra Republikanak eta Espainiako gobernuak. Espainiako gobernuak diru poltsa bat sortuko du ikus-entzunezkoen plataformek ordaindutako zergekin eta diru hori erabiliko da euskaraz, galizieraz eta katalanez edukiak sortzeko. Beste funts bat izango da pelikulak hizkuntza horietan bikoiztu eta azpititulatzeko. Hori da Eskerra Republikanak eta Moncloak ikus-entzunezkoen legearen inguruan egin duten akordioa eta horrela lortu du Moncloak alderdi sobiranistaren babesa aurrekontuetan. Eskerra Republikanak proposatutako 6ko hizkuntza kuota ezartzea alboratu da, Europako Batasunaren legediak onartzen ez duelako. Eta gaurkoan politika alorreko lerroburu nagusienetakoa da Cabacas auzia, izan ere epaitutako 6 ertzainetatik 5 zabaldutako espedienteak itxiko dituela iragarri du segurtasun sailak. Josu Erkoreka, segurtasun sailburuak azaldu duenez, ikerketa artxibatu dute dagoeneko 5 agenteak ez direlako ertzaintzaren parte. Formalki kanpo daudela, eta beraz erantzukizun disiplinarioaren aukera posibilitatea gainera erabat itxita dagoela hauek kasuan. Hortxe ikusi dugu Josu Erkoreka segurtasun sailburuaren hitzak Eusko Legebiltzarrean eta hain zuzen Cabacas auziari lotutako agerraldi hori Euskal Herria Bilduk egindako eskari baten ondoren egindakoa da eta Julen Arzuaga dugu hain zuzen ere Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea pantailaren beste aldean, eguerdion. Bai, eguerdion. Ikusi dugu ez da Iñigo Cabacasen auziaren harira irekiteko barne ikerketa hori, bertan bera gelditu dela, itxitzat ematen duela segurtasun sailak. Zer esango zenuke auzia artxibatzeko moduaz?
Bueno, guretzat atzo kolpe latza izan zen, decepzioa handia hartu genuen, jakin genuenean, agerraldi horretan itxita zegoela lehenago ere bide penala zegoen moduan orain bide judiziala, eta bide disiplinarioa, espediente hori ezala aurrera jarraituko eta bertan bera geratzen zala, eta entzun genituen azalpenak horretarako guztiz onartezinak iruditu zitzaizkigun, lotsagarriak eta gainera batzuk gezurretazkoak ziren, ez? Esaten zen ezinezkoa zala barne ikerketa bat egitea, bakarrik zentratzen dalako epaiketa penala pean egon diren 6 ertzain eta ertzainburu batean, baina eske ardurak asko zabalagoak izan ziren, jende askoz gehiago dago hortan implikatuta, eta hoien espediente disiplinarioa zabaltzea guztiz posiblea da, borondatea behar da horretarako, eta hori da hain zuzen ere guk ikusi ez duguna, borondatea jarraitzeko eta Cabacas familiari egia eta rekonozimendu eta reparazio eta justizia ja ez, gutxienez egia emateko aukera hau izten dute. Denbora pasatu da, 10 urte, egia da 10 urte hauetan, ertzain batzuk, jubilatuak, beste batzuk ezgaitagoak izan dira, esaten dudan moduan hau ez du saiesten, barruan ikerketa hori egin beharra, eta benetan esaten dut, hau decepzio handia hartu dugu, atzuko berria jakin genuenean, bertan bera geratuko zala ikerketa hau. Izan ere gogoratu behar da baita ere epaileek esan zutena, ez, auzi honetaz, ertzaintzaren oldarraldian neurrigabea eta bidegabea izan zela, gogoratu dezagun, Cabacas auzian kondenatu bakarra dago gaur-gaurkoz, itxitatzen ematen dute barne ikerketa, baina oraindik galdera asko dago argitzeke. Bai, hori da, epaitegiak berak esaten zuen epaian, faioa da, bakarrik ertzain batek zurtgabetasun profesionalagatik sortutako giza erailketa, homizidioa burutu zuela, baina beste ardura asko agertzen dira epai horren egitateen errelatoan, ez? Esaten da, ikerketa eskasa izan zela, horrek edukiko du arduradunen bat, kudeaketa protokoloak urratu egin zirela, hori nork urratu zuen, barne ikerketak esan beharko luke. Deskoordinazioa, irregulartasuna, desproportzionaltasuna, bidegabea izan zen karga, hori argitu beharko da. Zergatik izan zen bidegabea eta nork dauka hontan ardura. Hutsegite horiek argitu beharko ziren eta horretarako prozedura bat orain alde batera botatzen dela, eta nik egiten dudan irakurketa da impunitate eskema bat inposatu nahi izala, enkubritu nahi zirela ertzain guzti hauek, ez bakarrik epaian agertzen diren auzipetuak 6 eta zigortutako bat, baizik eta hemen jende asko dago inplikatuta, eta ez dute jarraitu nahi, nolabait, kubritu nahi direlako ardura guzti horiek. Impunitatea aipatu duzu, baita ere aipatu dugu Josu Erkorekaren argudioak zeintzuk izan diren, ezta? Epaitutako 5 ertzain horiek jadanik ez direla ertzaintzaren parte. Guzti honek ez aldu, ez baian kolokan jartzen erabatera edo bestera, ertzaintzaren barne ikerketak duen erabilgarritasuna. Zein izan daiteke alternatiba? Pues alternatiba oso gutxi geratzen direla nik pentsatzen dut. Nik pentsatzen dut hemen estrategia bat eraman dela, atzo Erkorekari esan nion, oso ondo etorri zaiela, batzuk jubilatzea, beste batzuk ezgaitasun zertifikatu hori lortzea, horrela inolako ardurari gabe izten dalako hau bidea. Haserretu zanerekin, baina nik jarraitzen dut pentsatzen, eurentzako oso onuragarria izan dela, 10 urtetako bide judizial luze honetan zehar, nolabait akomodatu ahal izan direla ertzain guzti hauen egoera pertsonalak, inolako zigorrik, inolako santziorik, baina ez hori bakarrik,
bide disiplinariotik ere egia bat ere atera behar zen, familiari zor zaiona, badauzkate barne mailako dokumentuak, badauzkate informazio guztiak, euren esku dago dana, ez? Barne mailako informazio guztia daukate, eta ikerketa hori guretzat guztiz beharrezkoa zen. Horregatik, berriro esaten dute, ni decepzio handia neukan atzo, honen inguruan galdetu genionean, ni pentsatzen nuelako, esango zidatela, martxan dagoela, edo martxan jarriko dutela, behin epai irmoa dela, eta ja kasua bide penala agortuta dagoela, eta ni bai pentsatzen nuen, hontan, esfortzu bat behintzat egingo zutela. Tamalgarria izan zen, atzo, jaso genuen berria. Eskerrak galdetu genuen, bestela guztiz oharkabean geratuko zen itxidura faltsu hau, baina berriro esaten dut, guztiz lotsagarria, osteno esan nion atzo Erkorekari, eta berresten dut hori sentsazioa eta hori irakurketa. Hori da beraz egoera. Julen Arzuaga, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea, eskerrik asko gurean izategatik. Nahi duzuen arte. Eta bestalde, Euskal Presoen eskubideen aldeko manifestazioak egingo dituzte urtarrilaren 8an Baionan eta Bilbon, eta Sarek iragarri duenez, Bilbon goizetik hasiko dira aldarrikapen ekitaldiak. Indarkeria anitzeko biktimek emango diote hasiera, Euskalduna Jauregian egingo duten ekitaldiari. Mahai inguruan izango dira Robert Manrique, Naiara Samarreño eta Rosa Juk etaren biktimak, eta baita ere Maider Gaztia eta Idoia Zabalza estatu indarkeriaren biktimak. Pilar Kaltzada kazetariak egingo dizkie galderak. Sararen ustez, gizarteak Euskal Herria suntzitu eta eraitsi diren hainbat eta hainbat zubi berreraiki behar ditu, eta elkarbizitzaren alde borondateak batu. Horregaitik emango diote ahotsa biktimei. Eta ekonomia alorrean argindarraren prezioak marka guztiak hautsiko ditu gaurkoan. 300 euro megabat ordua horixe, langa horixe gaindituko da gaurkoan. Argindarra ia 4% igoko da ostegun honetan, egun bakar batean, eta 40%koa da duela urte astebeteko egun berarekin alderatuz gero igoera hori. Iazko prezioarekin alderatuta, prezioa 6 aldiz bikoiztu da. Madrilek iragarri duenez, 4 hilabetez luzatuko du argindarraren fakturako zergen jaitziera. Eta bien bitartean, Europako Batasunak ez du erregai fosilen proiektu gehiagorik finantziatuko. Europako Kontseiluak eta Europako Parlamentuak akordio bat lortu dute gasbide berriak eraikitzeko lanei amaiera emateko, prezioen eta gas horniduraren krisi betean. Gas naturalaren eta petrolioaren arloko proiektu berriak laguntzeari utziko dio horrela, eta proiektu guztietarako nahitaezko iraunkortasun irizpideak ezarriko ditu Kontseiluak. Eta energiaren prezioaren gorakadak eragin du hain zuzen ere inflazioaren gorakada. Urte hasi zenetik, inflazioa 5,1%era igo da Euskal Autonomia Erkidegoan, eta 5,7%ra Nafarroan, Aiara de Urreta. Inflazioak goian jarraitu du azaroan Hego Euskal Herrian, 5,2%. Batik bat argindarraren, elikagaien eta erregaien prezioen gorakadaren ondorioz, mende honetako kopururik handiena izan da. Energia garestitu izanaren ondorioz ari dira orain handitzen beste zerbitzu eta produktu batzuen sal neurriak. Izan ere aurten 27,6 garestitu dira argindarra, gaza eta beste erregaien prezioa Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta 42,4 Nafarroan. Gazaren garestitzeak gainera ez duetenik markak hausten jarraitzen baititu. Eta horren prezioak erabat baldintzatzen du argindarraren prezioa Europako Batasunean. Herrialde gehienetan gazak markatzen baitu zenbat diru jasotzen duten elektrizitate ekoizleek, hori delako eskaera betetzeko erabiltzen den azken sistema. Alabaina, laboral kutsaren negozio ikerketa taldea baikorra da 2022 begira. Prezioen gorakada eragiten ari diren faktore asko urte hasieran normalduko direlakoan baitago. Eta uste du gainera Euskal Herrian hazkunde urtea izango dela. Egun inflazioa 5,2%koa da Euskal Herrian, eta Jose Madariaga ikerketa taldeko buruak azaldu du igoera horren 80%,
Garraio etxebizitza eta bizitza barneko energia garestitu izanaren ondorioa dela. Eta ikerlarien ustez, 3 hilabeteko epean normaldu daiteke. Horiek horrela, 2021eko batazbesteko inflazioa Nafarroan 3,3koa izango dela uste dute, eta 3koa Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Bai, inflazioa ez da goraka jarraitzen duen bakarra. Kutsatzek goia jo dute Euskal Autonomia Erkidegoan. Egun bakarrean 2020 baino gehiago, 200 baino gehiago zenbatu dituzte. Osasun sailak eguerdian kaleratuko du buletin epidemiologikoa, oraindik ez dugu eskura, baina Gotzone Sagardio osasun sailburuak datu batzuk aurreratu ditu. Intzidentzia 1000 kasutik gora dago. Nafarroan koronavirusaren intzidentzia ere handia da, eta honen aurrean gobernuak proposatu du Eguberrietan gehienez 10 pertsona biltzea. Eta txertaketarekin lotutako berriak ere badira. Prebentziorako Europako zentroak ohartarazi du txertaketarekin soilik ez dela aurre egingo Omikron aldaeraren kutsadurari. Kutsatzeak murrizteko beste hainbat neurri jartzeko deia egin du zentroak. Herritar guztiei pauta osoa ematea eta 3. dosia ahalik eta azkarren jartzea garrantzitsua dela adierazi du gainera. Omikron aldaera kutsakorragoa da, ondorioak lausoagoak diren arren, baina prebentziorako zentroak ohartarazi du ospitaleratzeak eta heriotzak ugari ditzakela kasuen gorakada horrek. Eta jarraian kulturari atea irekiko diogu. Izan ere, kultura eta internet batzen duen jaialdia da Tracking Bilbao jaialdia. Abenduaren 13an hasi zen eta larun batera arte luzatuko da, eta jaialdiaren 9. edizioa da dagoeneko indarrean. Nitia López da antolatzaileetako bat, eta pantailaren beste aldean dugu. Eguerdion, ongi etorri. Eguerdion. Esan dugu dagoeneko hastia dela 9. edizio hori, zer moduz doa? Ondo, aztelenien hasi gendun, automatikoa pelikularen premierragaz, eta bertan eukien genduzen 3 zuzendarizek, eta oso ondo pasa gendun, da eureri galderak izteko aukerak euki gendun. Eta gero bai, euki doguz beste kontu batzuk, adibidez Martitzonien bertan bera itxi behar izan genduzen epingen duzen bi aktibitatiek, bai Pedro Bailinen liburuen aurkezpena eta Laura Perezek presenta beharrean komikizien aurkezpena. Baina, hor goiez gitxike, así que oso ondo. Bai, oztopoa aurrera doa 9. edizioa, eta hainbat emanaldiz gozatzeko aukera izango da, gelditzen diren 3 egun hauetan zehar ere, disiplina desberdinak jorratu dituzue, zuzen besteak beste masterclassak, estreinaldia, proiekzioak, denetarik azkenean, eskaintza zabala badago. Bai, azken baten interneten danak abiduten da, eta beraz danetari dikogu bertan, eta bai, musika, podcastak, pelikula proiektzioa aportzue danetari dikogu, eta gu saiatzen gara bai, guk internet bidez disfrutatzen dugu zen kontenidoak espazio bat emon alizetie, eta hori da eitzen duguna Tracking Bilbaoen. Eta disiplinen artean aurten baten bat nabarmentzekoa baldin bada izan daiteke agian podcasta, podcastaren gorakada nabarmena izan da aurten, batez ere konfinamenduaz geroztik, eta zuek Euskadiko podcast honenak sarituko dituzue baita ere. Bai, azken baten podcastak bidez, urtiek bidez ja oso instalata dauzela gure artien, eta danak entzuten dugu bai etxien, bai kotxien bidezela. Eta aurton plantea duguna da Euskal Herriko podcastik onenak saritzea bai euskeraz bai gazteleraz, eta hori izango da hurrengo hilabeteetan aterako dugun konbokatoria bat hori saritu aliziteko eta apurtxo eta gu incentiba aliziteko. Parkatu, katu edeko tenen zarataka dugu. Lasai, bai.
Esan dugu, ez da, azken finean programazio zabala, dela prestatu duzuena egun hauetarako, disiplina anitz, guzti hori Bilborroken, ez da, eta gainera, esan dugu, programazio zabala eta gainera doakoa, ez den beharra dago. Nola egin behar da, bertaratu nahi bada, izena eman behar da, ara zuzenean jo? Bale, aurton aktibidade guztiz ekitzen dugu Bilborroken, beraz hori nahiko errez dekogu. Badauz aktibidade batzuk ordaindun behar diezenak, sarrerak erosi behar diezela, baina webgunien topaldo zue programazio guztiz eta zein da doako da zein ordaindu behar dena. Eta doakoak diezenak, printzipioz Bilborrokera hurbildu margen apurtxu bategaz eta bertan sartu. Bai, aipatu behar da, azkenetik aurrera, Bilborroken eskatzen da dela COVID pasaportea eta DNIz erakutsi behar da, baina, besterik barik, denbora gazkun eta sartu. Gonbidapen horrekin geldituko gara, Nidia López, eskerrik asko, eta badakizue programazio eta informazio guztia Tracking Bilbao webgunean izango duzuela eskuragarri. Eskerrik asko. Mi esker. Eta musikari atea irekitzeko unea iritsi da musika zuzenean saioaren eskutik. Koldo Otamendi aurkezlea dugu pantailaren beste aldean, eguerdion. Eguerdion denei. Zer dakar gaurko saioak? Gaurko saioa monografikoa izango da, eta ohi doinuak ekarriko ditugu gurera. Batez ere, bilduma bat kaleratu delako, Txao Sin Bass Country izenekoa, eta bertan Euskal Herriko 13 musika taldek hartzen dute parte. Beraz, bilduma hori izpide, ohi doinuek lagunduta, zen motatako taldeak batu dira bilduma hori eratzeko? Esan daiteke Txao Sin Bass Country bilduma dala nazio mailako bilduma mota bat, Txao Sin Frantzia izeneko bilduma kaleratu zela 80. hamarkadan, eta bertan ohi musika lantzen zuten taldeak batzen ziren bertan, eta gero beste herrialde batzuetan zabaldu da ekimena, Katalunian eginda, Kolonbian, Suitzan, Italian eta beste munduko hainbat lekuetan, Kasu honetan Euskal Herrian ohi musika jorratzen duten taldeak batu dira, askoz gehiago daude, baina bilduma honetan 13 talde batzen dira, denak Euskal Herrikoak, denak gaur egun jardunean daudenak, eta musikalki ohi musikaren koordenadetan, baina nahiko aniztasunarekin. Esan daiteke Euskal Herrian ohi doinuek badutela arrakasta, ez da, baina hala ere komunikabide irrati komertzialetan leku handirik ez dutela, ez da? Bai, holaxe da, kurioso da fenomenoa, talde pila bat daude Euskal Herriko luze zabalean ohi musika lantzen dutenak, punk ohi musika lantzen dutenak, eta horietako asko aretoak betetzen dituzte, eta era berean milaka entzunaldi dituzte sare sozialetan, eta diskoak saltzen dituzte ere, horietako asko gainera viniloan eta oso formatu berezietan, Alta, ohiko telebista edo irrati edo prentsan ez dute isla askorik, agian izeberraren puntan dauden talde ezagunagoak diren, Roten 13, Kale Kurdangak edo Orreaga 7-8 ezalako taldeak badute, nola baiteko sona txiki bat, merezitako baino gutxiago beti ere mugitze duten jende kopurua ikusita, baina oso estena handegarauna dela esan dezakegu, eta hortik azpira dauden beste dozenaka taldeek ere ez dute inongo reflejurik izaten medioetan, azkenean sare sozialen erabilpena, zirkuito komertzialean parte hartzea, eta guzti horrek baldintzatu dezake talde hauen ezagutza jendearen aldetik, baina esan bezala oso publiko zabala daukate eta aretoak betetzen dituzte, eta kontzertu andana egiten dira musiko estilo honetan. Txao Sin Bass Country, bilduma beraz eskuragarri dagoeneko, zein formatutan izango da? Formatu ezberdinetan kaleratu da lana, normalki punkoi diskoak eta hori viniloan argitaratzen dira, hori da formato naturala, eta kasu honetan vinilo beltzeko betiko formatua badago, baina ikurrinari keinu bat egiten vinilo berdean, gorrian eta zurian argitaratu da lana, eta baita ere picture erako formato batean ere, non diskoraren azalik gabe viniloan bertan dator impresua diskoaren azala, oso daukazuna justuki, oso bitxia eta oso polita da irudi hori, eta pixkat erreflejatzen du mimoz eta detailez egindako lan bat, diseinua Smoke Signal Studioko Markelek egin du, eta pixka jarraitzen du esan bezala aurreko bildumetako hildoa diseinu aldetik,
hori da. Hoi doinu ez beraz, jantziko da gaurko musika zuzenean zaioa. Koldo Otamendi horren zain geldituko gara, arratsaldeko 8:04 eta gaueko 10:00. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, eta ikusi gaurko saioa benetan polita dator, 13 talde batu ditugu aurkezpenean, bakoitzaren hitzak ditugu, eta denekin erreflejo bat egiten dugu gaur egun, hoi eszenaren egoeraz. Hortxe gonbidapena. Ezkerrik asko. Eta gogoratu, horrelako kalitatezko edukiak bermatzeko eta aurretik ditugun erronkei aurre egiteko zuen laguntza behar dugula. Horretarako Hamaika Telebistak Hamaika Fundazioa jarri du martxan eta kide egin zaitezkete webgunean dugun formularioa betez. Gogoratu gainera, egiten duzuen ekarpenaren 30% itzuliko zaizuela errentaren aitorpenean. Tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan izango baitugu hemen Paul Bilbao, Euskalgintzaren kontseiluko idazkari nagusia, eta hain zuzen gaurkoan egindako adostasun historikoaz hitz egingo du gurean. Orain arte. Hamaika Fundazioaren babesle egin nahi duzu? Sartu hamaika.eus bat izan hamaika egin orrialdera eta osatu formularioa. Oso erraza da. Zein ekarpen egin nahi duzun aukeratu ondoren, eskatzen diren datu pertsonalak jarri eta baldintza legalak onartu besterik ez duzu egin behar. Hamaika Telebistako informazioa jaso nahi izan ezkero, onartzen dut Hamaika Telebistako informazio komertziala jasotzea ere klikatu eta bidali. Telebista ezberdin bat egitea posible delako. Bat izan, hamaika egin. Oinentzungo duzun hau, oinentzungo duzun hau, oiukatzen zun auzoak, funtzionariari langileak, tabernariari mozkorrak. Oinentzungo duzun hau, esan zuen presoak, oiukatu maitaleak, matxaienak lurrari, erizainari gaxoak. Oinentzungo duzun hau, oinentzungo duzun hau, entzun zen behin irulegin, entzun zen oionen, entzun zen herri berrin. Ta gertatzear zena, ez da inoiz gertatuko, gertatzen ari delako, eta bada garaia erreka oso bat edateko. Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bada ez da gure iraultza. Berreskuratzeko dugunagatik, topa egiteko ez bada botilar dorik, eta ez badu uzten kantu bat ezpainetan, inoiz ez dezagun sekula ez esan. Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bada ez da gure iraultza.
Eta egunero legez elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Paul Bilbao Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia. Eguerdion eta ongi etorria. Eguerdion eta mila esker gonbidapenarengatik. Gaur goizean egon zarete Gasteizen, agerraldi bat eginez izan ere aurkeztu duzue akordio historikoa Euskalgintzaren Kontseilua eta hezkuntzako komunitatearen gehiengo zabal batekin. Ezta zertan da akordio hori eta zein da horren garrantzia? Bueno, Euskal Autonomia Erkidegoan Eusko Legebiltzarrak egin dio hezkuntza lege berri bat adosteko prozesuari. Ikusten ari gara, bi korapilo daudela, bat hizkuntzarena, bestea finantzazioa publiko itunpeko eta bar, eta Euskalgintzaren Kontseiluari badagokio mahai gainean korapilo bat askatzen laguntzea. Gure lana hori bada. Orduan, gure bazkideekin, eragile sindikalekin, lortu dugu adostasun bat, nolabait korapilo hori eskatzeko. Esateko, lege berri horrek hizkuntzai dagokionez, zer uste duen gehiengo zabal eta kualifikatu batek. Eta hori gaur protokolizatu dugu Gasteizen eragile horien guztien babesarekin. Baina zein da zehazki proposamen hori? Zehazki da lege berriak, kasu honetan lehenengo hitzarmenak, baina hitzarmena adostu behar da gero legea idazteko, hitzarmenak berariaz jaso behar duela, EAEko hezkuntza sistemak ikasteredu orokor bakar bat izango duela hizkuntzai dagokionez, non murgiltzen mantentzeredua izango den oinarri. Hori da eskaera, lege adierazpen guztia esaldi batera ekar daiteke. Esaldi simplea, baina normalizazioi dagokionez esaldi oso garrantzitsua. Hezkuntza komunitatearen gehiengo zabalarekin lortu duzu akordio hori, historikotzat ere jo daitekeena, nolakoa izan da adostasun horretara heltzeko prozesua? Erreza. Gauza diren bezala oso erreza. Gu bagenekielako. Gu bagenekien hizkuntzaren gaian eragile gehienek badakatela adostasuna. Orduan, ez dakate esan dezake oso zaila izan dela eta ez oso errez izan da. Guk askotan izan dugulako, badagoela adostasuna hizkuntzaen eremuan. Hori ikusi genuen batu zaldatu aurkeztu genuenean ekainean, eragile hauek guztiak ere parte ziren. Kontua da, agian beste gai batzuetan, eta hezkuntzai dagokionez, eragile horien artean desadostasun nabaria daudela. Eta horiek dira publikoki gehien bat erakusten direna. Guk zer egin dugu? Guztaiatu izan gara, adostasun hori mahai gaineratzen. Eta orduan, esan bezala, hezkuntzako gehiengo sindikala, baina gero, bai publikoko gurasoak, publikoko zuzendariak, ikastuen elkarteak, kristau eskola, ikaragarria, benetan ikaragarria. Beraz, orain arteko eredua, A, B eta D eredua agortuta dagoela ez daiteke? Bai, hori ja aspaldi esan dugu, eredu hori agortuta dagoela, baina kontuz. Eredu hori, alegia, ereduen sistema dago agortuta. Horrek erakutsi digu zein den arrakastatzuena. Arrakastatzuena da D eredua, hori badakigu. Baina ohartu gara horre ere aldaketak behar direla, ez? Beste errealitate batzu ditugu ikastetxeetan eta orduan, badakigu zein den arrakastatzuena. Guazen eraikitzera eredu berria arrakastatzu horren gainean. Guk ere hor aldarrikatzen dugu, ikastetxe bakoitza bere hizkuntza proiektua garatu behar duela, baina beti ere helburu bakarrarekin. Derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean, ikasleek gaitasun egokia eskuratuko dutela euskaran. Eta hori, murgiltzarekin bakarrik lortzen da. Gaur-gaurko hori ez da betetzen? Ez da betetzen, datuek erakusten dute, ereduan 0 da, bereduan 0 edo, eta ereduan ere badago 0 betu, baina ez gustatzen azken molan entzuten dudan mesua, edo entzuten ez, ereduan ere badago arazoa, kontuz. Ereduan badago zer zuzendu. Eta horregatik guk hitz egiten dugu ikasteredu orokortu berri batez, baina badakigu non dagoen sustraia. Alegia, orain ez diesegun leporatu ereduari porrota, hemen benetako porrota ereduan eta bereduan egon badira. Eta nola orokortu daiteke murgiltze eredua ikastetxe guztietara? Hori prozesu bat izango da. Zein gu badakigu legea onartu eta biharramunean bapatean ikastetxe guztiek ez dutela izango ikasteredu orokortua. Hasi beharko dute beko mailetan. Hasi beharko dute beko mailetan ikasteredu hori esartzen, orduan, denbora epe mugatu batean lortuko dugu, izango da, 10 urte, ikusiko dugu zen baden, lortuko dugu irakaskuntza sistema osoa hortan oinarritua egotea. Hori ere askotan, agian kezka hori egon daitekelako ikastetxe batzuen aldetik, ez. Guk esaten duguna da, baina ja legeak honezkero esaten du
hori abian jarri behar dela, ja bete behar hori jartzen du. Hori espada jartzen, orduan lege honek beste 30 urteko bizia baldin badauka, egon behar dugu, ikastetxeek nola jokatzen duten, orduan iruditzen zaigu hori legeak ezarri behar duela, honetara iritsi behar dugu, hortaz, az gaitezen ja. Hezkuntza legeak dituen korapilloen artean bat aipatu duzu, euskara, euskalduntzea, eta bestea ere bada segregazioa. Adostasun honekin ere korapillo hori askatzen da? Ez dakit, gure ere segregazioa da. Guk beti hitz egiten dugu, ez hitz egiten da segregazioa asko egon daitezke munduan, gizartean, eta eta ikasten ereduen sistemak segregazioa eragin du. Ikasleak hizkuntzen arabera banatu ditu, hori oso larria da. Horrek ekartzen duelako getoak esartzea. Horrek ekartzen duelako gazte horiek gero gizartean, errealitatearen parte batetik kanpo utzi dituzu. Guke, oraingoa ez dugu gure aldarria, egia da badakala bere komponente kulturala, euskara, bere hezkuntza, Euskal Herria, eta bar. Baina badaka beste komponente bat hori da justiziarena. Nola ukatu haur batzuei berezko hizkuntza ezagutzeko eskubidea? Euskaren legeak esaten du, herritar guztiek euskara ezagutzeko eskubidea dute. Botere publikoi sistemari dagokio tresna ematea eskubide hori bermatzeko. Eta hezkuntza da hor zutabe nagusiena euskalduntze prozesuan. Hortaz, gaurko eredua injustua da ikasle batzuk baztertzen dituelako. Murgiltze eredua orokortzeko bide horretan, baldin eta euskal hezkuntza legeak barne biltzen baldin badu, oztoporik aurre ikusten duzu, badakigu batzuen oldarraldia etorriko da. Baina batzuen oldarraldia etorriko da edozein modutara ere. Egin dute horre joia bat dela garaian nolabaiteko determinazioz jokatzeko. Badakigu batzuen oldarraldia etorriko dela, baina batzuen oldarraldia etortzen da inkluso euskarazko rotulo bat ikusten dutenean. Eta nik uste dut ja badela garaia, horiek benetan ez badute bizikidetzen sinisten eta ez badute benetan oinarrizko eskubideen bermeari berriko ezer egin, sentitzen dut, baina zaituzte du puntuan hartuko. Eta ez dinote ikuspegi totalitario batetik, baina hemen eraiki behar dugu komunitate bat. Eta hemen herritarrei eban behar zaio orduan, segurazki batzuek zaratan diaterako dute. Baina izan gaitezen errealistan, ea lortzen duten gaurkoa bezalako adostasun bat, beregin posizioak nolabait justifikatzeko. Ez, gurean esan dakoa, eta gainera, ez dakagu, gure helburu ez da gaurkoan geratzea. Gaurkoan bildu ditugu batu saldatu dinamikan zeuden eragileak, baina nahi dugu beste eragile batzuen gana jo, nahi dugu errefusiatuen eskubideen lan egiten duten eragileekin hitz egin, nahi dugu beste sindikatu batzuekin hitz egin, alegia zabaldu nahi dugu, iruditzen zaigulako hezkuntza eredua inklusiboa izan behar duen moduan, guk egiten dugun aldarria hau ere inklusiboa izan behar dela. Herrialde katalanetan pinpilean dago gaia, baita ere murgiltze ereduaren gainean eztabaida piztu da azken aldian, izan ere Auzitegi Gorenak 125 derrigorrezko gaztelaniazko eskolak bideratu ditu, ez? Horrelako zerbait gertatu daiteke hemen? Horre baude bi elementu. Bat, sistema bere horretan, alegia, Katalunian lehen hezkuntzan badakate murgiltze eredu orokortu bat. Sistema bere horretan ez dago auzitan, ez dute auzitan jarri. Alegia, bere garaian saiatu ziren errekurtsoen bidez, baina konstituzionalak ebatzi zuen eredu hori legezkoa zela. Hain zertan hasi dira? Hasi dira ikastetxeetako proiektu kurrikularrak salatzen. Hasi ziren horrekin, eta batean epaile bate, oain badirudi epaileek ere hizkuntza politika ez dakitela, badirudi epaileek proiektu kurrikular ez dakitela, hizkuntza proiektu ez dakitela, esan zuen, ez, 125, esan behar dela gazalaniaz, esan zezakeen 140, 120. Kontua zer da, epaile horrek hori esan zuen, orduan hor jarraitu zuten beste ikastetako proiektu kurrikularrei elegitea jartzen. Orduan, 125, eta azkenean hori bihurtu zen jurisprudentzia. Oain, ikastetzen bizkarrean jarri dute erantzukizuna. Alegia, ikastetzea behartu dituzte beraien proiektu kurrikularrak aldatzen. Nik uste dut horre generalitatek oaingoz gutxienez babesa agertu die, larun batean ere herriaterako da, atzo Madrilen egon ginen Omniumeko ordezkariekin eta, ikusten dute herriaterako dela larun batean, eta instituzioak alde badituzu, herri alde baduzu, eta gero hezkuntza komunitate konprometitu bat baldin baduzu,
horren aurka egingo duen epairik, horren aurka egingo duen auzitegirik ez dago. Aste honetan ere, 35 urte bete dira, Nafarroako Euskararen legea tramitatu zenetik eta berri bat egiteko beharra jarri duzue mahai gainean. Bai, urtero salatzen dugu lega, gainera hori Iruñean esaten genuen, ez dela pentsa, guk uko egingo diogunik lege hau salatzera. Orain dela 35 urte bezala, gaur egun ere lege honek diskriminatzen jarraitzen du. Baina, horre iruditzen dugu ikuspegi propositibotik ere hitz egin behar dugula. Nik badut gogoan, orain dela 6 urte, parlamentuan egon ginen, gure bazkide guztiekin, eta zan genien, eskenuke nahi 30. urte urrena ospatzea. Etorri zen 30. urte urrena. Orduko, Nafarroko parlamentuko orduko presidenteari eman genion luma bat, Ainhoa Aznarez andereari, tori luma hau eta idatzi lege berri bat. Ziguten Jaramon handirik egin. Guk orain zer egingo dugu. Batu aldatu dinamika honen bueltan, alegia adostasun soziologoen bueltan, guk lortuko dugu gizarte eragileok nolabait adostea zein diren edo zein izan beharko luketen lege berri baten oinarriak. Eta ea horrela, ez duena balio da, instituzioek esatea, guk herriari entzuten diogu, guk jaso nahi ditugu eta ekarpenak, eta gero muzin egin. Bai lehenengo kasuan, EAen, bai bigarren kasuan, Nafarroan gu bagoaz ikuspegi propositibotik eta adostasunetik eraikitako proposamenak eramatera. Izan ere, lege honek zenolako ondorioak ekarri ditu Nafarroan? Lege honen ondoriorik nagusiena izan da, gezurra badirudi ere, Nafarrak bereizuta daudela bizi diren herriaren arabera. Orduan, herri batean bizi bazara, eskubide batzuk aitortzen bat zaizkizu, beste herri batean bizi bazara, beste batzuk, baina makurrena da, zu euskara ofiziala den eremu batekoa bazara, teorian eskubideak aitortzen zaizkizu, eta mugitzen zara Iruñara ez dakiz ere egitera, bidean eskubideak galdu egiten dituzu, edo eskubideak lapurtu egiten dizkizutela. Orduan, alako eredurik ez dago, gu beti zatu dugu Nafarroa aldotik kontraeredua dela, guk pentsa genezake beste oinarrizko eskubide batean zonifikazio bat egotea, eta gainera, bai hemen, bai hezkuntzan, gu esaten dugu gutxiago duenari gehiago eman behar zaio. Nafarroan baldin badaude eremu batzu den euskara ahulago egon den, justo kontrakoa behar dugu, behar dituzu politika eragingarriak, ez herritarrak ikusgabetzea. Zeintzuk izango dira orduan lege berriak izan beharko lituzkeen oinarriak? Oinarria da bat ezagutza unibertsalizazioa, hori ere modu progresiboan, lehenengo ulermena etorriko da, baina azkenean herritarrari aukera eman behar diozu. Aukera emateko modu bakarra da hizkuntza ezagutu ahal izatea. Ni beti izan dut, hizkuntza autua elebiduna dugula, barkatu. Elebakar batek ezin du hizkuntza hautatu. Kondenatuta dago dakien bakarra erabiltzeko. Nik askota batzuia betetzen zaiez, eskenik gaztelania erabiltzeko auto, eta barkatu. Zuk bakarra dakizu, gu dakago askatasuna. Elebidun dakago askatasuna, hizkuntza bat edo beste bat erabiltzeko. Orduan, gutxinez inguzu askatasun hori bermatzeko, beharrezkoa da ezagutza. Eta gero, legearen bigarren zatia edo izan beharko luke, euskaldunok behar ditugula erabilera erosorako espazioak, administrazioak, eremu sozioekonomikoan, aizelean, orduan uste dugu, behin lege berri bat egitera bagoaz, eremu ondo artikulatu behar dugula. Lege berri hori egiteko eragile desberdinekin ari zarete elkarlanean, adostasun zabala bilatzen duzue baita ere honetan. Errez izango da, honetan ere? Bueno, gu lehen da bizi neko genuke norabidetzeetan lortzea adostasuna. Egia da, Nafarroako errealitateare konplexua da, beste errealitatea diren moduan ez, urte gehiegitan egonda euskaldunak edo euskara bera arrotz bihurtzen zuen lege bat. Azkenan legeak hori lortu du. Lortu du edo lortzen saiatu da ez, Nafarroako eskualde batean euskara gauzuk ez baduzu ikusten, euskarak ez badaka baliori, azkenean elementu arrotz bihurtzen. Orduan, errealitate horrekin kudeatu behar da. Horregatik, gure lehen asmoa da, goazen zehaztera norabidetzeak. Norabidetzeekin, edo norabidetzan bat egiten badugu, ederki. Gero ja, akaso, iritzeko gara lege baten artikulazioa egitera. Baina ez da gure helburua. Gure helburua da gutxienez norabidetzeetan adostasun bat zehaztea.
Atzokoan ere Madrilen izan zineten, egunotan zentralitatea hartu duen gai baten gainean hitz egiteko, hain zuzen horixe da Madrilen tramitazio bidean den ikus-entzunezko legea. Agerraldia egin zenuten, Herrialde Kataluniako beste eragile batzuekin batera, zein da proposamena? Bueno, guke proposamena hitz bakarrera ekarriko banu, berdintasuna. Hori guk eskatzen duguna. Eskatzen dugu, ikus-entzunezko lege orokor bat onartuko bada, eta Espainiako estatuak benetan erreparatu nahi badio bere estatuaren barruan dagoen berezko hizkuntza aniztasunari, orduan, berdintasunez tratatu beharko dituela hizkuntzak. Orduan, gure proposamena, bikoizketei dagokienez, kuotei dagokienez, finantzazio aurreratutako finantzazioei dagokienez, gu guztietan eskatzen dugu berdintasuna. Eta bestetik eskatzen dugu arautzea. Ondo dago sustapen politika, baina arauare behar da. Eta gainera, iruditzen zait, hau guztia etorri da Europako Batasuneko zuzentarau baten ondorioz, eta zuzentarau horren eduki nagusia da, badagokiela estatuei Europako produkzioak eta barrekoak sustatzea. Guk horren traslazio egiten dugu, Europako produkzioak eta sorkuntza sustatzea baldin bada zuzentarauaren helburua, hizkuntzak ere, bai? Azkenean Europako hizkuntzak ere orgokatzen dira. Frantziak horrela egin du berriki Netflixekin eta sinatu duen hitzarmenean. Orduan, esandakoa, guk esaten duguna da berdintasuna eta berdintasuna. Aipatu duzunaren arira, horixe ez, Eskerra Republikanak eskatzen zuen 6ko gutxieneko hizkuntza kuota ezartzea, ez, atzerriko plataforma horietan, baina Europako Batasunaren legedearen arabera horixe ez omen da posible, ez da, bertan bera gelditu da momentuz. Bueno, nik ambizioa eskatuko nuke, justo bileran geundela, jakin izan genuen, Eskerrak eta gobernuak hitzarmena lortu zutela. Bueno, aurrera pausa, beti, basamortu honetan oasiak, beti egongo dira. Baina, bueno, nik 100% konturi uste dut oso arinkeari direla esaten. Bain dela gitzi, Frantziako estatuak esandakoa, ezarri du 100% frantzese izan behar dela, eta Netflixek erberetan daka egoitza. Nola da posible Frantziak egitea eta Espainiako estatuak ez? Nire oso arinki izan da ezinezkoa dela. Hori errebisatuko nuke. Eta gero nik uste dut akordioak badituela gabezia batzuk. Lehen esandakoa, euskaldunentzat bikoizketa oso garrantzitsua da. Sorkuntza ere bai, baina bikoizketa oso garrantzitsua da. Bai, hizkuntza eskubidei begira, bai euskararen prestigioari begira ere. Eta bikoizketaren inguruan ez dute inolako neurririk jarri. Diru funtsa, baina diru funtsa azkenean urte baterako da. Gero ez dakigu diru funtsa horrek zen nolako etorkizuna izango dien. Orduan, hor kezkatzen gaitu sustapena adoz, baina arauare bai. Eta guk atzo Madrilen hori esaten genuen. Arauak behar dira. Gero, arau hori betetzeko, behin-behinekotasunean laguntza batzuk ematen badituzu, ados, eman laguntza batzuk, baina beti ere, plataformek jakin dezatela arau bat bete behar dute. Nik arau bat bete behar ditut egunero, zuk arau bat bete behar dituzu egunero. Plataforma batek azkenean zerbitzu batzuk eskaintzen ditu, produktu batzuk jartzen ditu herritarren eskura. Beste produktu batzuek pastu behar dituzte filtro batzuk, segatik horiek ez. Orduan esandakoa, gobernuarekin egindako hitzarmena, aurrera pausua, baina guk espero dugu, oain hasi behar da legaren tramitazioa, onartzen den azken legea ez izatea, atzo onartu zutena. Hori, espero dugu, eta atzo esan bezala, guk fronte bat eraikiko dugu Galiziarrok, Euskaldunok eta Katalanok, eta guk eragiten jarraituko dugu. Alderdi politiko desberdinen botoak ezinbestekoak izango dira, lege hori aurrera ateratzeko, beraiekin ari zarete kontaktuan, zenolako erantzunak jaso dituzue? Atzoko bileraen helburua hori da, atzo hainbat alderdirekin egin genuen bilera, eta egia da, lehen bilera izan zen, bilera pribatua, eta guk agertu genien, zein den gure posizionamendua, eta nik uste ditugun gakoak. Bai, ezan genien, alderdi asko zeudela, beraiek ere badakatela zer ezera eta zer egina, eta, igual ondo legokela, beraiek ere planteatzea, beraien artean aukerarik ikusten duten, emendakinak batera aurkezteko, zagian ez danak, bat adostasunaren ideia, traslatu nahi izan genien egia da, kezka badagoela, alderdiek ere badakate kezka, eragileok ere badakau kezka, guazen kezka horiek konponbide ematea, kezka dagoela baizatzea ez da nahikoa. Hori da, egoeraren azterketa egiteko, kezka dakago,
oain guazen irtenbideak bilatzera. Izan ere, mundu geroz eta globalizatuago honetan, ezin izan beharko luke euskararen tokia plataforma digital hauetan. Gau, beste hizkuntza dakatena, azkenean, plataforma digitalek ere aukera zabaltzen dituzte. Bikoizketaz ari garenean eskarari diru kopuru esageratu ez. Zai dute orduan, iruditzen zaigu, alegia, guri dagokigunez, guk tokia dugu zera digitalean, mundu digitalean. Wikipedia alegia, herrigogoak egin du euskara posizionean egotea ingune digitalean. Baina guk ezin dugu dan egin, hortarako behar ditugu politikak. Horregatik, guk, zai dute, erregintzatik, gure lana egin dugu. Oain kontua da, administrazioak ere beragin lana egin dezatela. Eta gusentzunezkoetan, arautu. Lagundu ere bai, baina arautu. Aipatu dugunez, euskarak erronka desberdinak ditu, ezta? Euskal Herri osoan, aipatu ditugu batzuk, Ipar Euskal Herrian ere hortxe da molak legea, eta murgiltze ereduaren gaineko agerraldia egin du baita ere gaurkoan Frantziako gobernuak. Etorkizunera begira, eta Euskal Herriko mapa kontuan hartuta, eta kontseiluan egiten ari zareten lanari helduta, baikorrak zarete etorkizunera begira? Bai, begira, aurrekoan egokitu zitzean Valentzian egotea lan kontuengatik eta Galiziako bateango segun gariko gaztaria galdetu zidarez. Bain zintzoki. Zubenetan etorkizune ikusten diozu euskerari? Arretu ninduen, zeba, eskenien Galizian, bai, ikusten diot, eta badu, eta orain arteko egoerara iritsi bagara, zegatik ez dugu beste 2000 urte irango. Nik uste dute, euskarak aurrera egingo du, zorionez herrigogo indartsua dauka, 2022an berriz ere aukera izango dugu herrigogo hori bizualizatzeko euskaraldia, korrika, jarraitzen dugu sortzen euskarazko edabideak ditu, herrigintzatik sortutako edabideak, gu jarraitzen dugu eraikitzen, egia da mundua gero eta konplexuagoa dela, harremanak gero eta konplexuagoak dela, mugak ere, baina horren nik uste du bere posizioa hartu duela euskarak, baina kontua da, horri laguntzeko hizkuntza politika eragingarriak behar direla. Guk horregatik hasi ginen batu zaldatu dinamika horrekin, hemen jauziak egin behar dira hizkuntza politiketan, hizkuntza politikak berpentsatu behar dira, beste testuinguru batean bizi garelako, eta benetan orain delako jauzia emateko unea. Paul Bilbao, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia, eskerrik asko Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Plazera izan da. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin. Gaurkoan Laura Mintegi eta Ibon Meñika izango ditugu. Orain arte. Gabonak heltzear daude familia eta lagunekin biltzeko garaialegia. Covidak zeharo baldintzatu zituen pasaden urteko Gabon jaiak eta ezoiko moduan, mugekin, afari eta bazkariak antolatu ziren. Aurtengo urte amaierako ospakizunak nolakoak izango diren zalantzan dago. Izan ere, Inigo Urkullu lehendakariak eskatu du pandemiari aurre egiteko neurriak zorroztasunez, konpromisoz eta arduraz betetzeko. Halaber, Gotzone Sagardui osasun sailburuak ohartarazi du kutsatzeak goia jo dutela Araba, Bizkai eta Gipuzkoan. Horiek horrela, oposizioak salatu du Osakidetza gainezka eginda dagoela eta baliabide gehiago jartzeko eskatu diote EH Bilduk, Elkarrekin Podemosek, PPek eta Ciudadanosek Eusko Jaurlaritzari. Gabon jaiak ezbaian herritarren iritzia ezagutu nahi izan du Hamaika Telebistak. Bai, ospatuko dira, baina COVID dela eta izango da pasaden urtean bezala edo antzerakoa. Kontuz ibili beharko gara, da familiak banandu edo taldeak egin, da, jazta. Ondo pasada da ikusan Gabonak eta jai guztiak. Izango dira igazkoan antzera, normaltasunetik oso urrun. Ezin dugu 30ko familia ezin gara batu, egin beharko dugu nukleo txikietan. Eta, horrek ez dago esan gure txarto pasatuko dugunik, ondo pasatuko dugu. Ni pentsatzen dut izango direla erdibideko gauza bat. Batzuek egingo dute pasan urtean bezala bildur askorekin, baina beste batzu ja superatu dute egoera guzti hau. Y pues eso, que para quedar con mis amigos, para reunirme con la familia y todo, pues hay muchas dificultades. Hala, maskara erabiltzea, pilaketak saihestea eta tertoa jartzea direla babesik onena azpimarratu du Urkulluk. Hamaika Telebistak bildu dituen ahotsek adibidez azaldu dute familiakide hurbilekin bilduko direla. Printzipioz ez maskari erabiltzen dugu, da gero jateko orduan, ez.
Bueno, neurri berezirik ez, betiko bizitza ingo dugu eta kitxo. Elkartuko gara eguneroko familiardekoak eta besterik ez. Ez dago ingo eskara asko batuko eguneroko bizitza. Gure etxean erreza da, guk egite duguna afaria, amak eta biok egite dugu bakarrik, hasi egin dugu normal, inolako probabarik bez. Hala, bi aste gelditzen direnean Gabonetarako Eusko Jaurlaritzak ez du neurri berezirik ezarri. Bien bitartean, Nafarroako gobernuak gomendatu du Gabonetan gehienez bi familia unitate biltzea.
Eta egunero legez, solasaldiari bide emango diogu, eta horretarako gaurko gonbidatuak dira alde batetik Laura Mintegi, eguerdion. Eguerdion. Eta Ibon Meñika, eguerdion. Lehenik eta behin Euskararen erronken gainean hitz egiten hasiko gara, hainbat erpin dituen gaia da, baina gaurko albiste bati helduta hasiko gara lehenik eta behin, eta horixe da Euskalgintzaren Kontseiluak hezkuntza komunitate zabalarekin akordio bat lortu dutela, hezkuntza legearen harira, Euskara era orokortuan ezartzeko hezkuntza alorrean. Paul Bilbao, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia izan berri dugu hemen Hamaika Telebistan, eta hauxe da azaldu duena. Barkatu, geroxeago izango dugu, berak esandakoa, baina akordioaren muina izango litzateke, era orokortu batean Euskara bermatzea, ezta, hezkuntza alorrean, beraz, historikotzat ere, jo den adostasuna da. Begionez, ikusten duzu, gaur lortutakoa? Ikusi behar da pizkat nondik datorren hau, eta hobeto baloratzen da horrela. Aspaldidanik dabil kontseilua garatzen, 2016an Donostian onartu zen hizkuntza eskubideak bermatzeko protokoloa. Protokolo horrek baditu 5 urte eta ordutik hona egin den bidea, lehenago udaletxeekin, gero Euskalgintzako taldeekin, azkenean bide horrek ekarri gaitu ona. Orduan, gauzak ez dira sortzen izatez berez besterik gabe, atzetik dago urtetako lana, Paul Bilbaoko ondo egin duen lana, berak eta bere taldeak, eta horregatik etorri gara onaino. Baina muina da, hain zuzen ere, protokolo bat sortzea Euskal Herrian hizkuntza eskubideak bermatzeko. Eta gero, sektorialki eta arloka hori aurrera eramateko. Ere bat adoz, eta gainera aurreko baten ere hitzen genuen, ez? Gaur-gaurkoz hezkuntza arautuak daukagun noeteko problematikarik handienetariko bat da, belaunaldi berriak, euskaldunduak eta osasunez hitz egiten euskaldun bizitzeko sortzeko noeteko ezintasun bat daukagula, eta hori da errealitate bat, ez? Inkluso D ereduak ere ez du hori bermatzen, ez? Orduan, nolabait ere, euskara erdigunean eta hizkuntza eskubide horiek eta hezkuntzari loturik bide komun bat eraikitzeko adostasun bat, askotan erabiltzen da herri honetan historikoaren hitza, igual fetitxe bihurtu dugu guztion artean, baina iruditzen zait honetan ere badaukala zentzu bat eta pertinente da horrelako terminoetan hitz egitea. Hezkuntza gainera eta euskara nahiko gatazka eta konflikto ezberdinak sortzen ditu gure jendartean, eta hainbat eragilek, kontseiluak baitera pultsu eta ardaztua, horrelako, oinarrizko adostasun batzuk eta norabide baten inguruko adostasunak egikaritzeak, nik uste dut, gaur berri on bat bezala kontxilia dezakegula, ez? Eta egia da horrek seguramente bide oso bat egin beharko du, baina, norabidean eta oinarrian adostasunak badaude, emaitza positiboa lortzeko aukera ematen digu. Eta uste dugu urte askotan hain enkistatuak edo hainbesteko problematika sortasi duen egoera bat gainditzeko bide bat izan daitekela, eta agente sozialek eukin duten papera horretan ikustu dut nabarmena dela. Aurrera pausu bat izan daiteke beraz, baina ikusi beharko da hezkuntza legea, eztabaidatzen ari diren alderdien artean zenolako jarrera ekartzen duten honen gainean. Lehenengo zentzuten Paul Bilbaok esaten zuena, eta berak behin eta berriz aipatu du arautzea eta arautzea, eta hori azpimarratu behar da. Hau da, nik beti pentsatu dut demagun, adibide tonto bat jartzearren. Atletia euskaldundu nahi dugu, goitik bera. Ez badago egiten betik gora jendeak, mesen sartzen diren 40.000 horiek konpromiso hartzen dutela euskalduntzeko alperrik. Baina 40.000 horiek euskaldundu nahi badute eta goikoek ez badute pausurik ematen goitik bera euskalduntzeko hori ere alperrik. Hau da, beti topatu beharko dugu indarra egitea betik gora eta goitik bera, hain zuzen ere, erdigune horretan lortzeko lorpena. Ezin da, eta are gutxiago hizkuntza baten berreskuratzea, ezin da egin ezeren kontra. Ez da posible. Ez badituzu alde indar guztiak, indarrak, borondateak, asmoak, proiektuak, ez baduzu alde, hizkuntza bat inoiz ez da eraikitzen zerbaiten kontra.
Murgiltze eredua da, ez? Honen gakoa, baina baita ere, eztabaida anitz pizten duen gaia bada, ez bakarrik gurean, herrialde katalanetan ere ikusten ari gara azken egunotan, zelako eztabaida piztu den, ezta, baita ere, Auzitegi Gorenak 125ko gaztelaniazko hutsezko eskolak ezarri dituelako, oztopoak beti badira, ez, gai honetan ere. Eta herri honetan zitzen jarraituko dute, tamalez, eta badaudelako, posizio batzuek baitere, aurkakotasunetik, eraikitzen dutela posizioa bera, eta askotan baitere, katramiatu izan dute eztabaida bera, eta inkluso, eztabaida hortan adostasunak lor zitezkeen eremuetan baitere katramia arazi izan dutela, bidea, eta ziurrenik bide edo prozesu guztienetan ere, ondino oraindik orain, somatiko ditugu, igarriko ditugu, eta gainera egongo dira eztabaida horiek, eta ziurrenik baitere egongo dira plano ezberdinetan, sozialean baitere, baina seguramente instituzional edo alderdien eremuan baitere egongo da, orain arte behintzat, gaur egun EAeko gobernuan, oeteko aliantza bat daukatenen artean, ahots ezberdinak entzun izan ditugulako baitere, zari SPS batek aurkeztu duen, ikusi beharko da baitere, horrelakoekiko zelako posizioa hartzen duten. Eta niri adibidez, eta lehen justo Laurak aipatu den hildotik, benetan eztabaidari heltzeko eta benetan erronkari heltzeko, nik uste nahiko azpimarragarria dena da, jendartean murgilduak dauden hainbat eta hainbat eragilek historikoki hartu duten papera eta gaur gagun hartu duten hobeteko adostasun bat apurret indarra egiteko, presio egiteko eta eztabaida dagokion parametran jartzeko. Nik uste dut hori dela bermerik handiena gaur-gaurkoz, benetako eztabaidari heltzeko eta gero jendartearen gehiengo bat egiten duenak eukin dezan arau juridiko, politiko, instituzional bat erantzun dizaion egon daitekeen benetako gehiengoari eta beharrei ez. Eta hori garrantzitsuna. Oso lazgarria da batez ere Nafarroako egoera eta ez dago eskubiderik euskal hiztun batek izateko egoera administratibo eta eskubide ezberdinak segun zein den kode postala. Hori ere askotan aipatu dugu. Momentu honetan sei administrazio edo sei egoera administratibo diferente dauzkagu. Egoera bat da EAen jaio direnena eta halako eskubide batzu dauzkate, hau da, badute posible euskaraz ikastea diru publikoaz, baina gero Nafarroara bagoaz 3 egoera diferente dauzkagu, euskalduna, erdalduna edo mistoa, orduan, segun kilometro batean jaio edo bestean jaio edo eskolarizatu umeak edo aurrak leku batean edo bestean, euskaraz ikastea da eskubidea edo aukera pribatua. Poltsikotik ordaindu beharrekoa, publikoki ez dakazulako aukerarik zure aurrak eskolarizatzeko euskaraz. Beste egoera badaukagu, iparraldean non euskaraz da existitzen, Frantzia Jakobino horretan, eta gero dauzkagu euskal hiztunak Espainiako legediaren pean, Trebiño batean, esate baterako, ez da aintzat hartzen ere euskaldunek eskubidirik eduki dezaketenik, eta hizkuntza bera hitz egin Barakaldon, Bermion, Kaparroson edo Eletan. Eta guztio gara euskaldunak, joan izan garenean Europara kontatzeran Nafarroko gobernuek historikoki nola tratatu duten hizkuntza, behin eta berriz esan digute, nola? Izango da Europan herrialde bakarra, non gobernu batek egiten duen bere hizkuntza autoktonaren aurka. Alemanak gehiago balio du, euskerak baino, lanpostu baterako. Eta ezin zuten ulertu egoera hori. Pasan astean adibidez, Pauli Loa begon San Bruselan, horren inguruko diagnostikoa egiten eta horren lekuk. Hala ere, euskalgintzako eragile desberdinek urteak daramatzate egoera guzti hauek irauli nahiean, ikusi da gaurko adostasun horretan, baita ere atzokoan Nafarroako euskararen legearen 35. urte hurrena izan zen, berriro ere jarri zen mahai gainean lege berri baten behar hori, iparraldean ere ikusten dugu euskalgintzak zen nolako indarra egiten duen molak legearen aurka, indartsu dago beraz euskalgintza. Justo da, lehen aipatu dugunaren beteko, igual adierazgarrerik obren, ez? 35 urteko horrelako legedi surrealista baten aurrean, nork bermatu izan duen, ez? 35 urte horietan eta egon daitezken belaunaldi ezberdinetan, hizkuntza eskubide horiek aitortuak eta dagokion estatusa eta dagokion noraiteko, ez? Lanketarako baitere aukerak eukite, ez? Eta hor nagusiki, Nafarroan adibidez, euskalgintzak hartu duen papera bere osotasunean, bere aniztasunean eta egon diren ekinbide ezberdinekin oso nabaria da, ez? Horrelako
motore, mugimendu edo impulso ezberdinek edukiko ez bagenitu, zelako egoeretan egongo gineteken gaur-gaurkoz, horrelako marko juridikoaren pean, Nafarroan bere hizkuntza autoktoneekiko, ez. Eta gainera ikusten ari gara, azkeneko garaitan baitere, badaude baitere diagnostiko ezberdinek adierazten dutenak, agian hori ere ez da nahikoa, edo nolaiteko fase bat amaitutzat emon dezakegula, agortze zantzu batzuk baitere sumatzen direlako, eta eraberritze eta gaurkotze ariketak plantatu behar ditugu, erronkak baitere ezberdinak ditugulako, ez. Afera teknologikoari begira, jendarteak baitere zelan moldatu izan den arabera, eta barrak, ez. Eta hor badaude adibide batzu baitere emon direnak, ez. Orain gutxi tuteran agerraldiaren ekin bideak eukin zuen oeteko harrera, Korteseko adierazpena, justo lehen Laurak aipaturen hildotik, edo nik, ikusi duten bezala oraintxe bertan, ikamak berak Nafarroan egin dituen gaurko mobilizazioak, ez? Belaunaldi berriak baita horrekiko daukaten tentsioa, daukaten sensibilizazioa, daukaten oeteko egiteko nahi, ez? Nik uste dut sorionekoak gu horrelako, ez? Jendarte aktibo bat eukitea betik. Eta horreri ze balio mon behar diogun baita estatu beharko genuke, ez? David Kristalek bere liburuan, hizkuntzen heriotza liburuan esaten zuen, hizkuntza bat bizirik mantentzeko, bizirauteko 3 baldintza behar zirela, komunitate bat, eta hori da hain zuzen eroen Ibonek aipatu duena, hau da, jende multzo bat determinazio nahikoarekin hizkuntza horri eusteko, dirua, eta ez da makala, datu hori ez da makala, eta haren hain zuzen ere ikusten ari gara bikoizketa dala eta ez dala, diruarekin hainbat arazo konponduko lirateke diru hori egonezkero eta legeak. Orduan, gure ahuldadeak eta gure indarguneak ikusi behar ditugu. Guk legeak erdizka dauzkagu, aipatu berri dugu, segun ze eremutan, ze lurraldetan badugu legea egokia edo ez. Dirua egon badago, baina segun zertarako erabiltzen den, hori behin eta berriz presioa egin behar da diru hori etor dadin, eta komunitate hori da bermatuta daukaguna. Eta hori da, hain zuzen ere, pozgarriena, horregatik gure hizkuntza, naiz eta UNESCOren eskala batean hilzorian egon, 1 milioi bat hiztun baino gutxiago dauzkagulako, hala ere, beste ranking batean ikusten dugu, interneten dauden 500, 600 hizkuntzen artean euskera badagoela, eta Wikipedian 25. Orduan, eskorrak eta baikorrak izateko elementu beste dauzkagu. Dirua aipatu duzula, hitz egingo dugu baita ere ikusentzunezko legeaz, izan ere Eskerra Republikanak azkenean ituna edo adostasuna lortu du Moncloarekin, gai honen gainean, eta zer lortu da, diru poltsa bat sortuko duela Espainiako gobernuak, zertarako edukiak sortzeko eta baita ere ekoizpenak bikoizteko eta azpititulatzeko. Beraz, 6% kuota hori momentuz alde batera gelditu da eta hauxe da lortu dena. Nola ikusten duzu egitun hau? Nahikoa izango da? Nik uste dut, fondoan dagoenari epaitere errepartu beharko geniokela, ez? Eta, batetik da, justo horrein txortan egon gara, ez? Hitz egiten, erronka ezberdinak ditugu, eta iztun moduan baitere hoiei heldu beharko genieke, eta gobernuak eta legediak egiten dituztenak hoien noiteko, ez? Eskubideen defentsa horrekiko noiteko, ez? Begirune gehiago edo aitortza gehiago okin beharko luke, ez? Eta hau zuzen ere nik uste dut, eztabaida guzti honekin sortzen egiten noiteko ikuspegi ezberdin guzti hauekin fondoan badago elementu hori, ez? Hizkuntze eskubideak eta estatusa, estatus linguistiko hori nor dauka estatu Espainiarrean, ez? Eta argi dagoena da, estatuaren logikatik gaztelerak baino ez duela estatus juridiko, politiko, sozial nagusiena, ez? Eta beste denontzeko guztiak bigarren mailakoak dira. Eta hori nik uste da bai ematen transfondon dagoen eztabaidatariko bat, ez? Eta niretzako bigarrena da, agian igual, gitxiago hitz egiten dena, baina gobernu batek hizkuntza eskubideak bermatu beharko lituzke noeteko, ez? Tresna batek, jendartearen zerbitzu egon beharko lituzken tresna batek, zemotako ausardi falta daukon horrelako plataforma boteretsunen aurrean hiztun eta hizkuntz eta pertsonen edo jendartearen noeteko eskubideak errespetatu arazteko, ez? Eta bilatzen ditu zirrikituak, eta bilatzen ditu noeteko, ez? Bestelako, ez? Bide ezberdin batzuek tronkala den egoera bateri ez erantzuteko, eta ez dauka gaitasunik edo ez dauka ausardiarik, esateko Netflixeri
herri honetan eta estatu honetan dauden izaera ezberdindako hizkuntzak aintzat hartu beharko lituzkela eta plataforma horietan baitere horretarako noiteko eskaintza egon beharko litzatekeela. Eta horretarako ausardarik edo borondarik ez dauka ez. Hala ere, nik uste dut, bideo honek eukin dituen noiteko eztabaidatarako emaitza positibotariko bat da, batez ere asko hitz egiten ari dela gaiaz, eta uste dut positiboa dela, ez? Zeldu behar dioskiogun erronketariko bat ere badalako. Eta gaia baina batean, esan dezagun, agenda politikoan zentralidade bat hartu duela, ez? Beste gauza bat nola, ez? Baina zentralidade bat hartu duela, ez? Eta beraz, ordezkari politikoak baitere apurtxu bat, jendartean edo gizartetan dauden beharrei baitere arreta minimo bat jarri zen duten, ez? Eta gero igual azkenik aipagarrena bada, Katalanek edo batez errezek nola jokatu izan duen, ez? Elementu negoziatzaile moduan, ez? Hori baitere igual Euskal Herritik baitere begiratu beharko genuke. Hori zen, nabarmenduko nahi nuke baita ere, ez? Zein testu ingurutan etorri den azkenean itun hau, azkenean Espainiako gobernuko aurrekontuak babesteko moneta bat bezala, ez? Esan dio azkenean baietz Eskerra Republikanari eta azkenean 6% hori alde batera utzi da, baina diru poltsa bai, eta hemen ez da ezer gertatu, ez? Sentsazio hori ere pixka bat badago. Bi gauza daude, ez? Hau da, alde batetik dago logika enpresariala eta beste alde batetik dago gobernuek, indar politikoek egin behar duten politika berdintzailea edo orekatzailea. Hau da, logika enpresarialaren barruan, Netflix, Filmin, HBO hori esaten diozu badauzkazula bermatuta 7 milioi entzule katalaneraz eta katalaneraz ipintzen dizu ez dago problemarik. Azken finean, Netflix ez da frantsesa, baina Frantziak badauka kuota bat, 20%. Eta zuk esaten bermatzen badiozu hori badagoela entzule kopuru bat, ez dakizen bat milioi hori konsumituko dutenak, eta gainera, halako hizkuntzetan guk konsumitzen dugu modua militanteki, hau da, euskeraz dago, bai ala bai, apuntatu egingo naiz, katalanek apuntatuko lirateke eta gure bai, eta hor alde batetik dago beraz logika kapitalista hori. Eta edozein enpresak ez dio muzin egingo negozioari. Eta hor negozioa badago, merkatu bat badago, onartuko du. Baina gero dator neurri orekatzailea. Hau da, gu ez gara 7 milioi, baina guk eskubide bera dugu. Orduan, hor politika batzuek, gobernuek egin behar dutena konpentsatu. Merkatuak emango ez dizuna, guk emango dugu. Dirua, azken finean. Zergatik, hizkuntzak badaukalako entitate nahikoa eta garrantzi nahikoa, guk konpensatzeko ekonomikoki merkatu normalizatu batek edo merkatu kapitalista batek emango ez dizuna. Orduan, alde batetik, nik ez diot bildurra enpresari. Azken finean, enpresak irabaziak nahi ditu, mozkinak nahi ditu, eta lortzen baditu, bosta sola zaio, merkatutik datozkion, edo neurri konpensatzaile horietatik datozkion. Kontua da, gobernuei presionatzea, hain zuzen ere, dirua ipini dezan, zerbitzu hori lortzeko enpresa kapitalista horretatik. Gaiza datuko dugu, eta eguneko beste lerroburu nagusinetako bati helduko diogu, hori da hain zuzen Kabakaz auzia, izan ere atzokoan argitaratu zen, edo argitara eman zuen segurtasun sailak, Inigo Kabakazen auzia barnegi ikerketa hori itxi egingo dutela, eta Josu Erkoreka segurtasun sailburuak emandako argudioak hauesek izan ziren. Formalki kanpo daudela, eta beraz erantzukizun disiplinarioaren aukera posibilitatea gainera erabat itxita dagoela hauek kasuan. Horixe beraz berak esandakoak, barne ikerketa hori itxiko dela, izan ere ikertzen ari diren ertzain horiek dagoeneko ez daudela ertzaintzaren barruan, nola hartu duzuen berria? Nik uste dute hitzik zehatzena lotsagarria da, egoera hau lotsagarria da. Eta gainera egon ziren, Inigo Kabakazen gurasoak baitere presentzialki edo egon ziren ikusten. Eta entzutea zure ordezkari politikoen ahotik horrelako gauza batzuk nik uste oso mingarriak izan behar direla. Eta ja ez bakarri justizia terminetan, baizik eta humanidade minimo baten terminetan. Uste lotsagarria dela erabat. Azkeneko urteetan gertakizuna edo gertaramun zenetik eta gaurdanik, ez da egon inongo erantzukizun politikorik, ordukoa zen gobernuen partetik ez da ere, eta horrengo eta begira ez da ere. Ez dago inongo erantzukizun instituzionalik egon, ez da inongo erantzukizun polizalik egon, eta ez inongo erantzukizun pertsonalik egon. Eta hori da daukagun egoera. Eta ja da, hilabete batzuk barru, 10 urte beteko dira,
eta 10 urte horien eta gero daukagune egoera erantzukisunaz aparte, argipenik ez dagoela erreparazioak eta justiziarik, eta batez ere, horrelako gertaera batek ekar zezaken nolabaiteko bestelako deribada bat bazala, emondako gertaeren aurreko nolabaiteko eztabaida sozial politiko batzuei heltzea, behintzat, erreparazio termitan eta aldi berean baita hobekuntza terminetan, eta ere ez da emoten ari. Besteak beste, indar poliziaren jokabideen inguruko eztabaidarik ez daukagulako, eta ikusten ari gara gainera, cierre filas, agintze eta irizpien araberako eta protokolo edo operatiboen ingurukoan ez daukagu inongo eztabaidarik, eta ere ez daukagu inongo eztabaidarik indar polizialek erabiltzen duten horietako gailuak eta erabiltzen dituzten armategien inguruko gogoetarik. Egoera guzti honen aurrean, gainera, justiziarik ez, erreparaziorik eta aldi berean ez dugu ezer ikasi eta ez dugu ezer konpondu. Benetan horrelako gertaren aurrean, horrelako jokabidea ukitea, nire ustez lotxagarria da eta bakarrik esan dezakegun bakarra da, gure elkartasuniko bena daukagula familiarekiko eta justizia eskaerarekin jarraitzaren beharra dugula. Justizia doz, Ibonek esan duen guztiarekin. Nire korapilo bat egiten zaite tripetan eta benetan kostatzen zaitez. Kostatzen zait batez ere, Manu eta Finarekin ere zerritan egotea tokatu zaidalako eta ezin dute entzun nola lehendakari ordeak esaten duen ertzain horiek ordaindu dutela karrera profesionala galdu dutelako. Hauek seme bakarra galdu dute, ez? Seme bakarra galdu dute eta ez da egin justiziarik. Lehenengo momentutik korporatibismo handia egon zen eta segitu ziren isilarazten eta baztertzen. Berdin zen gobernu sozialista edo gerora egon diren gobernu nazionalista guztiak. Ez dago hitzik. Kostatzen zait, inkluso, egin liteke azterketa arrazional bat, esate baterako, bale, epaiketa bat egon da, eta pertsona hauek ez daude orain. Batzuk badaude, eta izuzen ere agindua egin zuena badago eta gaur egun intendentea da. Eta hori ere ez dute esan eta atzu zuen esan Erkoreka jaunak parlamentuan. Hori badazpadan isilarazi zuen. Baina hor egon ziren irregularitateak, Julen Artzuaga joan zen komisaria deustura, saiatu zen erregistroak hartzen ezabatuta zeuden, kamarak ezabatuta, egin zuten propio, egin zuten justiziaren lana oztopatzea, hori ere atzo ez zuen esan. Hau da, hemen badaude erantzukizun penalak, administratiboak eta batez ere politikoak. Eta esan dezaketen edutena besteen gainean, Felipe Gonzálezek eta Gal eta X jauna eta auta beste, baina hemen daukagu X bat, hemen daukagu Gal bat, hemen daukagu erantzukizun politiko bat argitu eta depuratu nahi ez dena. Eta, bueno, bezilduko naiz, benetan mina baino ez du sentitzen kasu honekin. Impunitatea nagusi dela, hori objektiboki ere esan daiteke kasu honetan, eta komentatzen zenuenaren ildotik, horrelako kasuen aurrean, horrelako ebazpenain rotunduen aurrean, zer gelditzen da, non gelditzen da eztabaida hori barne ikerketa abiatu zuen ertzaintzak, baina ikusi da ez dela izan eraginkorra bat ere impunitatea nolabait bultzatu duela, beraz, kontrol mekanismo independienteak beharrezkoak dira, horixe mahai gainean gelditu da. Eta gainera hori urteak pasatu dira, eta urte horietan pasatu direzen egoera ezberdinen aurrean zauria areagotzeko baino ez dute balio izan. Inongo konponbiderako baliogarri ez da izan, jada gauza batzuek konponezina dira, evidente da moduan, bere momentuko gertaera eta gero, baina gutxienez gauza batzuk berriro gertaz ez dadin, egon daitezke noiteko irregulartasuna, korporatibismo elementu guzti horiek baitere gainditzeko moduak topa ditzagun, hori ere, lehen etxi izan dena da, hori ez, baitere, etxe barruko etxean geratzea eta horrela geratzea eta listo, eta bueno, daukaguna da, familia bat semea galdu izana eta gainera inongo justiziarako, ez dakit ez, ausporik gabe. Eta hori etxigarria da gaur egun gure jendarte moderno honetan pentsatzea, horrelako gauzak gertatzen direla eta gainera ez dauka gure inongo, ez dakit ez, asaldatzeko eskubiderik ez da ere, eta
Iruditze azte, benetan, hemen dauden elementu askoren atzean dagoena oso kezkagarria da. Eta behar du salaketa osoa eta aldi berean baitere erabat ezberdina den bestelako eredu baten aldea postu egitea. Bestela honek arriskoa daukagu edozein gertaeratan berriro gertatzea. Eta gero dago elementu bat hemen askotan baitere saiatu izan direnak, ez dakit ez, beste maila batean geratzea ez. Eta segitzen dugu baitere hemen muinean dagoen elementu bateri baitere zelan jokatzen den erreparatu gabe. Eta da, klaro, Kirruli izeneko herriko taberna bateko joi batean gertatu durekoak eta harturiko jokabideek bestelako leku batean seguramente jokabide antzerako batzuk egongo ziren, baina plus asko egongo liratezke. Eta impunitatearen elementu bat horrek baitere sesgo ideologikoa dauko. Eta hori are larriago bihurtzen du gai ez da. Bai, hori da gobernuan dagoen alderdiak daukan poliziarekiko kontzeptua uste du alderdiarena dela. Alderdiaren indar bat dela. Hau da, lehen Ibonek ere aipatu du, hemen saihestu da edo ebitatu da benetako hausnarketa sakona egitea poliziaren ereduaren gainean. Polizia bat behar da, bai, zertarako, zer egiteko, noren interesak defendatu behar ditu, alderdiaren polizia da, gobernuaren polizia da, herriaren polizia da, hori da oraindik pendiente dagoen hausnarketa. Polizia bat behar da, ez dut esango ezetz, baina norentzat. Nork agintzen du horren gainean eta zein da bere helburua. Utziko dugu gaurko solasaldia. Beste egun baterako utziko dugu gai horren gaineko eztabaida. Eskerrik asko Laura Mintegi eta eskerrik asko Ibon Meñika gurean izateagatik eta esan dugunaren harira elkartasun guztia Iñigo Cabakasen familiari. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin Carolina Suárez lankidaren eskutik. Ondo izan. Ez Olentzerori eta ez Mari Domingiri, ez erregei, ez eta Papa Noeli ere. Aurtengo gabonetan eskatu zure desioa Euskalteli. Euskaltelen bezeroentzat bakarrik Kopo Fainek izirulite bosge, hilean €15 soilik ordainduta. Eskuratu dendetan edo euskaltel.eusen.